Badalako ja daia bete bate ondakin sistema bera egokitu genunik eta aldatu genuela. Zoriondu herritarrak, zoriondu tolosarrak, guk gure buruei, udalak herritarrei jarritako ardura eta jarritako helburuak bete indialako. Esan, 26 batean ginela aurrez, sistemaren implantazioaren aurretik, birziklatze mailan eta momentu honetan 70%ra iritsi gehala. Udal gobernuak eta udalak herritarrei jartzen ziren helburuak zeintzuk zian, hau da, gutxienez 70% batera iristea. Horiek zirelako Europar Batasunetikan ezartzen zaizkigun gidalerroak etorkizunari begira eta bestalde sailkapena edo sailkatze hau etxetik hasi beharra zegoela. Sistemak ahalbidetzen zuen hori eta hirugarren helburua fiskalizagarria izatea ere, ondo hasi gea eta hobetzen jarraitzeko aukera guztia dauzkagu. Zergatik, ohiturez egialako, sistema malgua dalako, eta zentzu hortan badaude zenbait egun edo zenbait edukiontzi organikoanak betetzen zaizkigunak eta horregatik esan egokitzen nahi gehala. Zergatik, bilketa egunak agian leku batzuan handitu, indartu behar ditugulako hori gertatu ez dadin. Adierazi behar da, sisteman aldaketak ere onura ekonomikoak ekorriko ditula. Horra aipatu behar dugu, lehenago edukiontzi berdera juten zan guzti hori tonako 152 euro ordaintzen genitula sasietara botatzagatikan, aldiz, zara izan dugun bezala, zakar baino ondakin bezala tratatuta, hau da, geroz eta gehiago birziklatu, zenbait gauzengatikan dirua ere eskuratu ezakegu. 2014an mankomunitateari Tolosako udalak egiten zion ekarpena 1.725.000 eurokoa zan, eta 2015ko aurreikuspenak zifra hauekin jolasten eta zifra hauek oinarri hartuta 1.100.000 eurotakoa da. Beraz, Tolosako udalak sistema berriarekin 325.000 euro aurreztuko ditu hurrengo urtean. Tolosan defizit bat izan dugu zergan biltzen dan diruaren bidez eta zerbitzua dukan kostearen artean. Desoreka hori momentu honetan zergaren bidez eta familien ekarpenaren bidez 1.175.000 euro biltzen ditu udalak eta kostea edo zerbitzuaren kostea 325.000 eurotan gestearekin lortuko deguna da defizit hau, egiturazko defizit hau daukaguna, txikitzea neurri haundi batetan. Sistemaren implantazioak azpiegituren egokitzapen eta erosketetan koste batzuk izan ditu eta koste hauek 215.000 eurotakoak dira. Tolosan kasun, batez ere, esanguratsua da eragina, ze herri bakar baten mankomunitate guztian eren bat hartzen du, ez da 130 bat edo eren bat edo hartzen du bere gain, esanguratsuna da, gutzat behintzat, errefusan kopuru hori, ez da, errefusan kopuru horren jetxiera izugarria da, eta gero birziklagarrik dian material guztitan igoera nabarmena da, ez da. Esan, organikoa biltzeko aukeraik ez gen aukala, oain arte Tolosan, eta hori biltzean kopurua nabarmen igo dala.